Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur apirilak 4 osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu gure ohiko kolaboratzailearekin. Gaur gurekin Inigo Larramendi izango dugu Navarraldetik eta antolatu dituzten 3 ekitaldien berri emango digu. Baina hasi aurretik goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean, baina 1609an, Felipe hirugarrenak musulman izandakoak Espainiatik kanporatu zituen. Inkisizioa erlijio uniformetasuna lortzeko helburuarekin sortu zuten errege katolikoek, baina beinola musulman izandakoek ez zutela kristautasuna eskatzen zitzaien bezala betetzen iritzita herrialdetik botatzea agindu zuten. Indar erakustalia eginez eta kristautasunaren bandera astinduz. Egun berean, baina 1926an, haurrentzako euskarazko lehen komikia iragarri zuen Argia astekariak, Txistu. Abdon González de Alzak bultzatuta eta Madrilgo zenbait euskal ikasleren laguntzaz, euskarako komiki sorta argitaratzea zen asmoa, denbora pasa, ipuin eta besterekin. Urte batzuk beranduago, 1940an, Gurseko kontzentrazio eremura lehen euskaldunak iritsi ziren. 1936ko gerratik ihesi joan ziren Hego Euskal Herriko errefuxiatuentzat sortu zuten Okzitanian, nahiz gerora beste lekutako jendea ere bertan izan zuten. Bukatzeko, 1968an Martin Luther King hil zuten. Amerikako Estatu Batuetako beltzen eskubide zibilen aldeko borrokaren buruetako bat izan zen. Indarkeria eza eta desobedientzia zibilaren bidea defendatzen zuen beltz komunitatearen eskubideak eskuratzeko. Aste honetako agenda ikusiko dugu ere. Ostiralean, arratsaldeko 8etan, Gaiarre antzokian, ez naiz inoiz Dublinen egon antzezlana ikusteko aukera izango da. Elena, alaba gazteena, Londresetik itzuliko da. 3 urteetan harremanik izan gabe egon eta gero. Eta azkenean, Eguberri gaua elkarrekin ospatuko dute. Hala ere, Elena ez da bakarrik etorriko, Zindirekin baizik. Denek ezagutu nahi duten irlandar neska lagunarekin. Onartu ala baztertu egingo dute gonbidatua. Eldarniozko gau horretan bakoitzak bere fantasiak eta miseriak utziko ditu agerian. Sarrerak 10 eurotan eskura daitezke. Ostiralean ere, Salaketa Nafarroak kontzertuak antolatu ditu Burlatako Euskal Herria peñan. 10 musika talde ezberdin arituko dira oholtza gainean, kontzertuak doakoak dira eta tabernan lortutakoa jasoko du Salaketak. Taldeen artean, DJ Raimi, Broken Brothers Brass Band, Las Tipex edo Tabasa Jaun arituko dira. Arratsaldeko 6:30etan hasiko dira kontzertuak. Larunbatean, Berunezko soldadutxoa, itzal eta txontxongilo antzerkia egongo da Iturramako Zibiboxean. Ikuskizuna nahasketa perfektua izango da, burrako teknika japoniarrak mugitutako txontxongiloen magiaren eta itzaleko antzerkiaren ilusioaren artean. Hans Christian Andersen ipuin ospetsua publiko orokorrari hurbiltzeko. Antzerkia arratsaldeko 6:30etan izango da eta sarrerek 3 euroko prezioa izango dute. Igandean, Zizur Nagusiko kulturetxean superheroien familia filma pantaileratuko dute. Edwigek 11 urte ditu eta bere aitaren superheroi mozorroa txikiagotu egin du. Beraz, jada ezin da superlehoia izan. Bere bizitza zehara aldatuko da hiriko superheroiaren rola bere gain hartu eta bere aita ordezkatzeko aukera duenean. Filma arratsaldeko 6etan emango dute eta sarrerek 3 euroko prezioa izango dute. Jarraian ikus dezagun gaurko egunkarietako azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian ikusi dezakegunez,
938 amek poliziaren jarraipena dute Nafarroan, indarkeria matxistagatik. Horietako 185etan seme-alaba adingabeak kalteberak izan zitezkeela ikusi zen, eta 61etan arrisku egoera. Gainera, Nafarroan indarkeria matxista salatzen duten emakumeen 45% baino gehiago, orain aktibo dauden kasuetatik adingabeko seme-alabak ardurapean dituzten amei dagozkie. Argazki nagusian, Roglic txirrindularia ikusten dugu, Bora taldeko bi lagunek lagunduta Beriain mendia ondoan duela. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Roglicek lidergoa salbatu du. Germansek irabazi du Altsasuko itzuliaren etapa, esloveniarra erorita. Bestetik, Urrutikotxea eta Zabala pilota jokalariek irekiko dute bihar eskuz eskukoa. Aitana, Elena Balegen zaindariaren aingerua. Aitana Zumarraga Osasunako jokalaria erizaina da lanbidez, eta Elena Balegek Kazereñoren aurkako partidan izandako gertakarian nola bizi eta jardun zuen kontatu du. Azkenik, Osasunako zale batek arrasate omendu du 250 bufandarekin. Azalean ere bestelako albisteak ditugu, hala nola, artxibo digital bakarrak frankismoaren 23.053 ikustaldi erregistratuko ditu. Halaber, badakigu 4 pertsona atxilotu dituztela besarkadaren metodoarekin adinekoei lapurtzeagatik. Foru Ogasunak dagoeneko zaintzen ditu kriptomonetekin egindako eragiketak, eta Nafarroak lege bat onartuko du Europako araudia egokitzeko. Azkenik, Magdalenan luxuzko 6 etxebizitza eraikitzeko proiektuaren berria dugu. Diario de Navarraren titular nagusian ikusten dugu nola aldatzen diren prezioak landa eremutik mahaira Nafarroan. Zainzuriak eta txahalak jatorritik kontsumitzailearenganako bilakaera erakusten dute. Argazki nagusian, alde batetik, Carlos Ganuza ikusten dugu, Piedramillerako abeltzaina, Lizarrako Jerri Arategiko Oskar Anduezari bere behien haragia saltzen. Bestetik, Ruben García nekazariak, Zainzuria Kaio Martinezen kontserbategira pasa eta Marta Pardo Leclereko saltzailea saltzen ikusten dugu. Goiko berrietan 3 albiste ditugu. Alde batetik, zuloan jarraitzen duten saltoki veteranoei buruzkoa. Bestetik, Pablo Ibáñez Osasunako jokalariak kontratua berritu du eta txirrindularitzan azkenik, Germansek irabazi du Altsasuko itzuliaren etapa. Eskuineko berrietan, alde batetik, alderdiaren erabakietan afiliatuaren papera indartzeko eztabaida du UPNek. Kongresuen arteko organo gorena den kontseilu politikoak afiliatuek eta karguek aurkeztutako zuzenketak bozkatuko ditu larunbat honetan. Hainbat proposamenek organo parte hartzaileenak aukeratzea proposatzen dute. Bestalde, Amparo Lopezek sailburu izateari utzi dio egun batzuetan Eguesen plaza bat hartzeko. Azkenik, Andosiak landa larrialdien erreformari buruzko eztabaida ireki du. Garak titular nagusian, 153,3 aldaketa politikoa nahi du Euskal Autonomia Erkidegoan. Aitzitik, 10 hautesletik 3 bakarrik dira aldaketaren aurkakoak. Argazki nagusian, jendetza ikusten da Etxeberri eta Mole Jaranen absoluzioa defendatzen. Ezkerreko berrian, 6 hilabete geroago, Nazio Batuen erakundeak Israeli armak enbargatzeko eztabaida ari da. Beheko albisteetan, alde batetik, Eli Ibarra atletikoko jokalari ohiaren hitzak ditugu. Lehiaketa zelaian irabazi behar da. Jokalari ohiak batez ere bere taldearen itxaropena eta ilusioa nabarmentzen ditu larunbat honetan Mallorcaren aurka jokatuko den kopako finalaren atarian. Bestetik, txirrindularitzan, Germans garaile izan da Altsasuko helmugan. Berrian, titular nagusian, espetxe zigor arinak eskatu dituzte bakegileentzat etaren helburuaren arabera aritzeagatik. Prokuradoreak 2 urteko zigorra eskatu du Etxeberriarentzat eta batekoa Molerentzat. Lujuzko operazioan parte hartu zuten bakegilei elkartasuna adierazi zieten atzo Hego Euskal Herriko hiriburuetan, eta argazki nagusian Iruñerriko udaletxe plazan eginiko
elkarretaratzea da ikusgai. Eskuineko berrietan, alde batetik, guraso bakarreko familiek salatu dute jaiotza eta zaintza baimenetan egun gutxiago dituztela. Bestetik, bihar hasi eta maiatzaren lehenaren bitartean egingo dute Baigorriko kulturaldia. Basaize elkarteak Euskal Herri eguna berreskuratuko du apirilaren 20an, eta Nafarroaren eguna berriz apirilaren 28an berreskuratuko dute. Azkenik, alkategai kurdu bati garaipena itzuli dio Turkiak, emaitza ezeztatzeak eragin protesten ondotik. Goiko berrian, pilotan, buruz burukoa bihartik aurrera hasiko da. Euskal Herria Irratiak titular nagusian, oroibidea memoria historikoaren erreferente digitala 23 milioi biktimaren Euskal Herria Irratiak titular nagusian, oroibidea memoria historikoaren erreferente digitala 23.000 biktimaren daruekin. Nafarroako gobernuak Espainiako Gerra Zibilaren eta Frankismoaren artxibo digitala plataforma oroibidea gaurkotu du eta bildutako errepresaliatuen testigantzak laukoiztu dituzte. Eskuineko berrietan, alde batetik, udaberrian ere abanikoa prest izenburupean Aizemaile zaharrenen aztarnak Egipton aurkitu omen zituzten, eta jatorritik estatusaren adierazle izan dira. Ordea, Europan abanikoaren kultura edatua ahala lehengoia oso bat ere sortu zen. Temperaturak igo diren honetan, abanikoaren hegaskak zabaldu ditu Iñaki Rubio kazetariak. Bestetik, Zurina Redondoren hitzetan, egungo gartzela sistema patriarkala eta giza eskubideen kontrakoa da. Preso dauden emakumeen errealitatea jendarteratzeko helburuarekin hainbat ekitaldiz osatutako zikloa antolatu du Salaketa Nafarroa elkarteak. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur udaberri giroa murgilduta jarraituko dugu eta temperatura gehiago igoko da. Kantauri isurialdean maximoak 25 gradu ingurukoak izango dira, eta 20 gradutik gorakoak ia lurralde osoan. Oroar eguzkitsu egongo da, batez ere goizean. Arratsaldeak aurrera egin ahala, erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak agertuko dira, eta zerua zuriska ikusiko da. Hegoaldeko haizea ibiliko da, arro samar goizean eta gauean. Eguerdi partean brisa sar liteke itsasertzean. Bihar hegoaldeko haizea indartu egingo da eta temperaturak gora egingo du berriro ere. Haize bolada gogorrak izango dira tarteka. Temperatura maksimoak 27-28 gradura igoko dira ipar isurialdean, eta 24-25 ingurukoak izango dira gainerako lekuetan. Ostarteak izango ditugu erdi mailako hodeiekin eta goi-hodeiekin, eta baliteke une batzuetan zerua estalita geratzea, batez ere goizean. Kaixo, egunon, gaurkoan Nabarraldetik Inigo Larramendi daukagu, gure ohiko kolaboratzailea. Kaixo, Inigo. Apa, arratsaldeon, bai. Bueno, gaurkorako agendan dauden 3 ekitaldi nagusi ekarri dizkiguzu. Orduan, has gaitezen lehenengoarekin, pixka bat, kontatu zertan datza, apirilaren 12an egingo da Marañongo gazteluan bisitagi datu bat, ezta? Bai, hori zuk esan bezala, da orain urrengo hitzordua, egute agendan daukaguna. Berez sartzen da ziklo zabalago baten lehenengo ekitaldia. Ziklo hori egingo da izki edo Lizarratik Gasteizera joaten baldin bazarate, errepidetik, Zúñiga herritik aurrera, hor badago eskualde bat, Kanpezu, Bernedo, Antoñana, gehien bat, Arabaren barruan dago gehien bat, Arabako mendialdea esaten zaio, baina hor badaude gaurko Nafarroa barruan dauden Genebilla, Marañon, herri batzuk, baina geografikoaki eskualde berbera da, eta gainera badira 2 herri, Hobekuri eta Bajauri izenekoak, eta horiek esate baterako Trebiñuko konderriaren barruan daude, politikoki Gaztela Leon barruan.
baina geografikaki hori guztia eskualde berbera da, historikoki tradizio, hizkuntza, bizimodu antolantzeko aldetik, eskualde berbera izan da beti, eta guk nahi duguna da horri bolta bat, edo gogoeta bat proposatu, ezta? Gure geografika zabalaren toki askotan ikusten dugu nola badira muga politiko batzuk, nolabait marraztu direnak, nolabait esateko, baina geografia eta bizimoduarekin lotzen baldin badugu ikusten dugu ez daukala zer ikusirik. Daukagu barne muga asko, muga guztiak artifizialak dira, ezta? Baina hala ere badira muga batzuk erabat zentzugabekeriak direnak ikusita geografiarekin eta logikarik ez daukatena, ezta? Hor, gertakizun politikoak gertatu direlako historian eta hau da horren adibide bat eskualde zehatz hortan. Araban gehien bat hori Arabako mendialdean esaten zaio, baina Ega garaia, Ega ibaiaren Lizarrate pasatzen den ibaia hor sortzen da. Eta Eba garaia edo historikoki ere Izki esaten zitzaion eskualde horri. Gaur badago Izkiko parke naturala, murriztuagoan, hobet esateko, baina jatorrian Izki zen eskualde horren guztiaren izendapena, hobet esateko. Guk aitzaki horrekin, bertako jendeari, hau hasi zen Korrez, hor badago herri bat, Korrez izenekoa, eta bertako lagun batzuk eta gero Arraia Maeztuko udalean daudenak ere eskatu zuten hau antolatu nahi zutela, bertako jendeari pentsarazteko edo ezagutarazteko lehenik eta behin, hau zergatik zen horrela, eta horren inguruan zeo zer jakiteko. Orduan, aitzaki edo testuinguru horrekin, egin izan duguna da, prestatu dugu ziklo bat, apirilean hasita, urrira arte luzatuko dana, eta egingo duguna da, hilabetean behin, gauza bat edo ekimen bat egitea. Bizita, batez ere hitzaldiak eta bizita gidatoa, baina beste gauza pare bat ere, horren berpasatuko ditugu. Orduan, ziklo horren lehenengo ekitaldia, zuk aipatu duzun bezala, izango da hemendik aste betera, datorren ostiralean, 12 uste dutela, 12an, arratsaldean da goiz, 5etan, txango laburra da, Iñaki Sagredo, arkeologo eta historialaren eskutik, igoko gera Marañongo gazteluaren aztarnetara, da Peña la Población ere esaten zaio mendi horri, edo Lotako Lehoia, León Dormido esaten zaio, Arabar Errioxatik, Sonserratik ikusita, oso profil berezia duen mendi bat bada, askok horregatik ezagutuko dute, profil horregatik, baina gila askok jakingoz dutena da, hor goian bazegoela gaztelu bat, kroniketan eta agirietan Marañon izena ematen zete, garai hartan hor bazegoen tenentzia bat, Nafar tenentzia bat, eta tenentzia horren burua zen Marañon. Gaur Marañon da herri bat, hor azpian dagoena, baina aspaldi baten zen eskualdearen edo eremu horren izena erdian gaztelu hori zeukana. Batez ere oso garrantzitsua zelako eta oso ondo ikusten delako bertatik, horre Sonsierra delako, orain Kantabra edo Toloño mendilerroa esaten diogu, hor bazegoen gaztelu hilara bat, Nafar defentsaren sistemaren barruan zegoena, eta hortik oso ondo ikusten da hori guztia, eta Iñaki Sagredok hor azalduko digu tokian bertan ikusita gainera, ez bideo batekin edo teorikoki, baizik eta tokian bertan, nola zegoen antolatuta, zergatik, eta ikusten da zenoka logika dagoen defensa sistema horren atzean, ezta? Eta hori izango da 5etan eta igoko gera La Población herriko elizatik. Igoera uste dute ordu laurden bat edo goimitu dela, da igoera laburra. Baina, aber eguraldia egiten dugu, aste santoan nahiko eguraldi kaskarra, orain bero dator, baina, hemendik aste dira Euskal Herrian badakigu eguraldiak nahi duen egiten duela, ezta? Aber sortea daukagun, eta nik uste
alduen horrentzat edo, aitzakiona dela, txango errez bat egiteko, eta aditu baten eskuti, hori bat okean bertan, informazio historiko interesgarria jasotzeko, ez da. Eta izena eman behar da lekuren batean, edo... Barkatu? Osa, bisita gidatura joateko izena eman behar da lekuren batean? Ez da beharrezkoa. Ez du, gauzak ez komplikatzeko, ze ordaindu eta ez egin behar, baskaririk ere ez dugu egingo, orduan, norbaitek nahi baldin badu, zuzenean, bostetan La Población herriko elizan, eta bertak, alde hortatik erreza da. Norbaitek nahi baldin badu, zuzenean joatea eta bertan egongo gara. Eta esan bezala, gainetik denbora ekiko dugu birpasatzeko, baina oso gainetik esan bezala, hurrengo hilabeteetan, hilabete bakoitzean zeo zer egingo dugu. Orduan, esate baterako, maiatzean, hurrengo Markinez herrian, hor hitzaldi bat egingo dugu, Jose Antonio González de Salazar, aditoa da, adineko pais bat, eskualde horretako, ohiko antolakuntza, toponimia da jakintzu bat, adinekoa, baina indartsu jarritzen duena, Jose Antonio González de Salazar, eta hori, izkiko faseria, nolaka zen eskualdearen ohiko antolakuntza, hori aipatuko digu, eta oso gainetik, hori, ekainean esate baterako, nik bertako bi toki ez ezagunak, baina garrantzitsuak izan zirenak bisitatuko ditugu, nire eskutik, Santa Pia eta Pierolako monastegi izandako toki pare bat, uztailean hitzaldi bat Antoñana, Fernando Sánchez Aranazek, bertako mugak eta foruak eta ibilbide historikoan nolako izan den, aipatu dizudan, puzle arraro hori gaur eragin duena, eta gero irailean, jaudaren ostean, Kike Fernandez Pineroen esketuk, hitz egingo digu, eskualde Arabako mendialdeko sorginkeriari buruz. Horre, Zugarramurdiko prozesuarekin lotutako, Arabako lautagako ekialdeko eta mendialdeko batez ere emakume batzuk tartean egon ziren, euskaldunak ziren gainera, orduan informazio interesgarria daukagu sorginkeri prozesei buruz eta baita euskarari buruz Arabako eskualde horretan, eta hori egingo du, eta gero horrekin lotuta erakusketa bat egongo da Sonserrako defentsa sistemari buruz, ekainean Bernedo Maeztun eta Kanpesun, eta printzipioz horre eskualde horretan egiten da udazkenean antzerki festival edo alako zer bat, Atauri Art izenekoa, Atauri herrian egiten delako, eta horre, printzipioz txertatuko dugu antzeslan bat, horregatik iragan hurbilera, hori da horregako bateiari buruzkoa, 1828koa, horten 1200 urte bertetzen dira, hor jaio zen Iruñeko erresuma, eta horren inguruko antzespen bat egingo da hortan. Orduan, esan bezala hori, nahiko ziklo zabala eta orokorra, eta aber nola bilatzen gehan, eta joango gara hilabete hau pizkat birpasatzen. Gero ere, Iñaki Sagredoren beste aurkezpen bat egongo da apirilaren 25ean Bilbon. Hori da. Eta hor zer topatu daiteke edo zeri buruz hitz egin? Hor esan bezala, ikusten duzun bezala, saiatzen ere gara toki eta eskualde ezberdinetan, aldugun neurrian eta tokian laguntzaile batzuk dauzkagun neurrian, ekimenak edo gauzak antolatzen, orain eskualde bat aipatu dugu, Arabako mendialdea, Ega Garaia izki, biztanlego txikiagerekin, eta bar. Baina, hor beti daukagun erronka bat da Bizkaia. Beti Nafarroatik ikusita, beti daukagu erronka hori, Bizkaia hor dago, beste lekuetan Nafarre erreferentea, nolait esateko, errezago sartzen da, Bizkaian badaukagu hor zailtasun batzuk badaudela, baina, Bizkaian badaukagu jende pila bizi dela, gure inguruan daukagun, eta batez ere Bilbo handian, gure inguruko biztanle gehien dituen eskualdea da gure inguruan, eta hor nonbait sartu beharra dago, eta hor bertako lagun pare batzuk edo, proposapena luzatu ziguten, hor zeo zer egiteko, haien laguntzaz. Eta hemen ere ziklo moduko bat egingo du, aurrekoaren antzekoa, baina hau Bilbon.
Hain zuzen ere, dena egingo dugu Bilboko Alde Zaharrean, badago gizartetxe bat, La Bolsa edo Jon Jauregia izena dauka ere, baina, bueno, Alde Zaharrean, ez dauka zagaltzerik. Eta, bueno, hemen ere, hilabetean behin, gauza bete egingo dugu. Kasu honetan, hasiko gara, zuk esan duzu, apilaren bostean, 25ean, osteguna dana, arratzaldean, 7etan. Kasu honetan hori itzaldi bat izango da, esan bezala Iñaki Sagredorrena, aurrekoan Marañon eta Sonsierra eta inguru hortako defentsa sistema ikusiko baldin badugu, kasu honetan Bilbon, Bizkaiko, Nafarroaren parte zenean, nola zegoen antolatuta bertako gaztelu defentsa. Egia esan da, Bizkaian aztarna oso gutxi geratzen dira, baina, batzuk badira, atxiki Durango gainean, oso esanguratsua da justu Bilbo gainean dagoen Malmasin izeneko aztarnategi bat. Ari dira orain induzketak egiten hasi dira orain. Hor badago zurrumurro bat, hor gauza asko agertu daitezkela, eta eta horren ikuspegi orokorra emateko, gainera uste dut berak egin duela, Iñaki Sagredok uste dut egin duela horren inguruko nolabaiteko 3D berrera ikuntza, beti hitz egin baino gehiago, irudiak esanguratsuagoak dira, eta egin du uste dut atzik edo, Bizkaiko gazteluren bateko edo halako berrera ikuntza bat egin duela, iruden, eta erakutsiko dugu. Eta hori esan bezala izango da hitzaldi arrunt bat, Bilboko Alde Zaharrean, eta izango da ziklo horren lehenengoa. Hemen ere, hilabetez hilabete, joango gara birpasatzen, baina aipatzearren hori da apirila. Izango da, beti izango dira, oker ez banago, hilabetearen azken ostegunean. Osea, horre erregulirtasun hau guztia gaude oraindik txukuntzen, baina, Navarraldaren web horretan jarriko dugu, eta hemendik egun batzutara, ikusgai egongo da. Hau da aurrerapen bat. Esate baterako, maiatzan, 23an, azken ostegunean, beste hitzaldi bat, hau Aitzola Altuna, Galdakaoko ikerlaria da, eta blog bat dauka, asko mugitzen duena. Bizkaia eta Bilbo Nafarroko erresuman, alegia, hori, Bilbo eta Bizkaia Nafarroa erresuman egon zeneko, mugarri nagusiak edo horren laburpen moduko bat, ezta? Gero hori, irailean, hori izango da uda baino lehenago, uda pasata, irailean, ostegunean, 26an, azken ostegunean berriro, 7etan, Odón Barrenak, trayectoria del derecho a decidir de los nativos pirenaicos. Da, gai mamitsua, baina hor finan da, guk landu nahi dugun hildo edo gai bat bada, gure usadiozko edo bizko antolatzeko modua. Zuzenbide Pirinearra esaten diogu guk. Hori da, gure tamalez gaur jende gehienak hori ez du ezagutzen, edo gian auzolana entzuten du, edo kontzejuak, baina urrenko goza bat bezala. Baina duela mende bat arte, gure arbasoentzako zen beren eguneroko antolatzeko modua. Eta triste iruditzen zaigu, gaurkoan euskaltzale eta abertzale askoren artean edo, horretaz tutik ere jakitea. Eta da guk bultzatu nahi egun kontzeptu bat, eta bera Odón Barrena, hau da Jose Ulibarrena eskultare izandakoaren hil zen, duela urte pare bat edo. Noaingo monumentoa egin zuen eskultorea, bere semea da, eta honi buruz mintzatuko zaigu. Gero, urrian, ostegunean 24an, Joseba Gerrizkana irakasleak, emeritzegarren mendean Bizkaia foruen testuinguruan antolatzeko modu bat egon zen, eta horri buruz mintzatuko zaigu, eta gero amaitzeko azaroan, 23an, hau larun batan izango da, horrengoak ostegunetan, eta hau larun batean izango da, goizeko 11etan, baina leku berberean, La Bolsa erekinean, hor mai inguru bat egingo dugu, izenburu honekin, zuzenbide Pirinearra, aipatu dizuetan hori Bizkaiko eta Nafarroako foruen jatorria. Finan honekin nahi duguna da, nolabait esateko, mai gainean jarri, gu Nafarroa aipatzen dugunean ez dugu
aipatzen hori gaur Nafarroako foru erkidegoan, Nafarroa guretzat da Euskaldunon sujeto politiko historikoa. Alegia, politikoki Euskaldunok ez ginen 19. mendean jaio, aurretik ere antolatzen ginen, eta antolakuntza horren adierazle nagusia historian eta luzeena eta osoena izan da Nafarroako erresuma, eta Nafarroa hori da guretzat, ezta? Eta bueno, nahi duguna honekin guztiarekin da hori, beti Nafarroa eta Bizkaia nolabait esateko lotu, baina lotu ez espaldiko baten esaten, Euskadi Nafarroa da, Nafarroa Euskadi da, hori guztia gainditu behar dugu, beste era batean enfokatu behar dugu gai hori, eta bueno, nahi duguna da hori lotzen gaituena mahai gainean jarri eta erakutsi, eta mahai gainean erakutzen batzen gaituena da alde batetik, erakunde politiko baten barruan egon garela historian, Nafarroako erresumarren barruan, baita ere badaukagu foruak antolatzeko moduen, eta foru horien azpian dagoen zuzenbide Pirinear hori gaurko Bizkaian dago eta Euskal Herri osoan daukagu, eta hori da pixka eta azaldu nahi duena, esan dako gauza, finean, orain tamalez askotan Nafarroa eta Bizkaiko kontzeptuen artean dagoen urruntasun hori balden horrian pixkanak-pixkanaka murrizteko, ez da hori da pixka helburua, eta hori da kontua. Bueno, eta gero, maiatzan, 13-tik 18-ra, aste kulturala ospatuko da Astigarragan, eta bertan adibidez 18an jardunaldia egongo da, gero ere bai hitzaldiak, ikuskizunak, orduan hori da aurrekoak izan dira zikloak, ikusi duzen bezala, hainbat hilabetetan luzatzen den ziklo bat, hilabetean behin gauza bat egiten dugu, eta hori izan da formatoa. Kasu honetan formatoa da aste kultural formatoa, hori dena aste bakar baten pilatzen da, edo biltzen da. Astigarragan egiten dugu, batez ere hori, alde batetik, udalaren laguntza lortu dugulako, eta hau dator, joan den urtean, hau dator, lehenago aipatu duan efemeridez batetik, eta da, aurten, 2008an, 1200 urte, betetzen direla, Iruñeko erresuma, gure estatu hori sortu zenetik. Gure independentzia gauzatu zela, hor, sin pena ni gloria pasatuko da, baina tristea da, herri gehienetan bere independentziaren eguna edo izaten da jai egun nagusia, gurean aipatu ere ez da egiten, horrek pentsatzeko eman beharko liguke, baina hori da beste puntu bat da. Kontua esan dakoa da hori, horten 1200 urte betetzen direla Horregako azken bataia gertatu zela, 1824an, eta beraz, Iruñeko erresuma jaio zela. Orduan, hori jende artean ere ezagutarazteko eta gure neurrian zabaltzeko, esateko, egin genuen lehenengo ekitaldi bat auritzen, joan den urteko abuztuan. Honen buruzko, gertakizun honen inguruko ezagutza zabaltzeko. Eta horrekin lotuta ere prestatu genuen erakusketa bat, 19 panelekin, hori joan den urtean egin genuen auritzen, eta egingo duguna da, hori ere, kasu honetan, Donostia ondoan dagoen Astigarragan. Izango da, aste kulturala esan dut, orduan izango da maiatzaren 13-tik, astelena dana, 18-ra, hori larun bata. Ordu hor, txarte hortan luzatuko da. Eta astean zehar gehien bat izango da, aipatu dudan erakusketa hori, astelenean, 13an arratzaldean, ordu ez dugoratzen, uste dut hemen dugu dela, printzipioz 7etan, bale. Orduan, 13an 7etan, printzipioz, zabalduko da erakusketa. Erakusketa horrek isladatzen du denbora tarte bat, non Iruñeko erresuma hori gauzatuz joan zen, alegia. Horreagako bataia aipatzean, oroar, askok ez dute zer ezagutuko, baina jende gehienak, jakin duela, horreagan, bataia bat gertatu zela, eta baina lotuko du normalan lehenengo bataiarekin, hori da ezagunagoa, 700 eta 78, Errolan, Karlomagno,
baina hori ezagutzen dugu literatura franko edo frantziar literaturatik datorrelako, baina ez gure eurohemeretik datorrelako. Kontua da hori lehenengo bataila izan zen, baina ez zen gertakizun solte bat. Alegia, momentu hortatik aurrera, epe bat zabaldu zen, mende erdi ingurukoa, hor gauza asko gertatu ziren, hori erakusketan azaltzen da. Eta hori emaitzen da, noraita esateko, bigarren bataila horrekin, 1924koan. Ia mende erdi bat, eba gutxi. Bueno, kontua da hor gauza asko gertatzen direla tartean, laburbiltzen kontua da baskoi horiek, lehenengo batailan Frankoak garaitu zituzten baskoi horiek, Frankoen batez ere erasoen kontra edo arriskuaren kontra antolatzen hasten direla, aliantzak egiten dituzte baskoi ezberdinen artean, eta aliantza horien ondorioz gauzatzen da gero Iruñeko erresuma. Alegia, horrega lotzen dugu bataila solte batekin eta hor geratzen da. Hor, azaldu nahi duguna da, hori dela abiapuntu bat, hor mende erdiko prozesu, interesgarria eta nahiko ezaguna daukagula, eta horren ondorioz sortuko dela Iruñeko erresuma, baina Iruñeko erresuma ere zen egun batean sortu da, prozesu luze baten ondorioa edo emaitza da, non baskoiek borondate politiko bat osatzen dute, politikoki antolatzen diren, eta hori da pizkat erakusketa horretan erakusten dena, orduan hori 13an arratsaldean aurkezten da, eta aste osoan egongo da zabalik, ikusgai. Astigarragan ez dut aipatu, dena izango da, uste dut, nola da, erronda ez, da, izan zu goratzen. Bueno, da, bertako kulturetxe berria, nahiko, nola da, erronda, ez. Herribera kulturetxekoa, Astigarragan. Orduan, erakusketa aste osoan zari ikusgai gogo da bertan, gero, ostiralean, 17an, ordua oraindik zehazteke daukagu. Web horraldean 7etan jarri dugu, baina agian lehenago egongo da. Orduan hori konfirmatu behar dugu oraindik, baina, printzipioz ostiral arratsaldean, bai egingo dela lehenago aipetu dudan antzerki hori, Araban ere egingo dana, Otaurin, maiatzaren 17an arratsaldean egingo da Astigarragako Herribera kulturetxean, eta gero, ekitaldi nagusia garrantzitsuena hori bai izango dela 18an, larunbatean goizean. 10:00 hasita, jardunaldi oso bat egongo da, horitzen egin genuenaren antzekoa, eta bertan, printzipioz, 10:00, ordu bitara gutxo gora bera. Apur bat lehenagoak gian. Orduan, lehenik 3 ponentzia egongo dira, lehena Pello Monteano historialariarena, hor duela gutxi liburu bat kaleratu du, Baskonia en los años oscuros, uste dut, Baskonia en los siglos oscuros, hori da. Dago Mikel Pozo lagun baten teorian oinarrituta, da laburpen bat, eta horrek esateko da modu bat erakusteko horrek urteak nolakoak izan ziren Baskonia, ordu arte Baskonia existitzen zen, eta gero hortik jaiotuko da Iruña, ezta? Horrek aurrekariak azalduko dizkugu, 10:00-tik 10:30, gero Xabier Irujo historialariak mintzatuko zaigu berez 1894ko guduari buruz, berak prestatu du, bera da komisario esaten zaio erakusketa horrena, berak berez mintzatuko zaigu, hori, baipatu ditudan, Horreagako momentu horri buruz, eta gero nik emango dut 3. ponentzia, horre testuingurua betetzeko kontua da gertakizun horietan, bataila horren badira baskoi batzuk aliantza horretan sartu zirenak, baina badira batez ere gaurko Araba, edo Euskadi, EAeko baskoia eta gero iparraldeko baskoiak, nik azalduko dut, ze papera edo ze parte hartze eukizuten gertakizun horietan, baskoi guztien ikuspegi orokor bat eukitzearen. Orduan, lehenengoa izango da 3 ponentzia hori, 10:00-tik 11:30 gutxi gora bera, atzenden bat, eta gero 12:00-tik eguerditik aurrera, ordu terdiz edo gutxi gora bera,
honen inguruko mahai inguru bat edukiko dugu. Nolabait, lehenengo zatian informazio historikoa emango dugu, datuak, zaituko gara osastunak ez izaten, ez dela txapa ederra izango izateke. Gero, mahai ingura interesgarria da, badelako hori hausnarketa bat, ezta? Hau guztia ongi dago, baina gaur 20. Mende honetan horrek ze garrantzia dauka, zergatik ezagutu behar dugu hori, ze eragina dauka, eta hori lagunez behinen artean eztabaidatuko dute. Printzipioz, halakoetan bete azken momentu aldaketak egon daitezke, baina printzipioz etorretzekoak dira, Iñaki Digoraz Oñatiko laguna, Nabarraldekidea dana, Mentxe Zurita da Donostiako Nabarraldekidea ere, historialaria eta bar. Gero Josean Beloki, Uarten bertxatitzen zen zinegotzi, eta Twitterren eta oso nahiko oihartzun desente dauka, eta nahiko ezaguna da. Eta, gurekin egonen auritzen, eta parte hartuko, eta gero Idoia Arrieta, hau da historialaria, Gipuzkoar historialaria, eta, lauron artean, ikuspegi ezberdinak bitzeko, esan da bezala, gai honen inguruko gogoeta bat, orainetik ikusita nolabait esateko. Gauza bat, jardunaldi honen kasuan, hemen bai izena eman beharra egongo dela, oraindik ez dugu, esan bezala, oraindik gauzatzen ere gara, horrepena da, baina gure web orraldian hemen gutzitara jarriko dugu izena emateko formulario edo beteki bat. Norbaitek Astigarragako jardunaletara joan nahi izango balu, gure web orraldian sar dadila. Informazioa badago web orraldean, baina orain falta zaigu formulario hori zertatzea. Hori egin bezain laster, edo norren izan ezkero, izena emateko aukera izango du. Eta hori da peskera. Mil esker eta espero dugu dena ongi joan dadila, ea hurrengo ostiralean eguraldiak laguntzen dizu. Hala izan bedi, eta hurrengoetan komentatuko dugu abertzen nolako emaitza eduki duen, eta joan gara bit pasatzen dena. Mil esker. Mil esker zurin ere, agur. Gaurkoz, hau izan da dena, baina bukatu baino lehen, IKAMak parlamentu aurrean prentsaurreko baten bidez, Iruñerria apirilaren 18. manifestaziorako deitu du, eta jarraian horren inguruko argazkiak ikusiko ditugu. Bihar itzuliko gara eduki gehiagorekin, egun ona pasa. Ikasleok hezkuntza sistema honetaz nazkatuta gaude. Horregatik, Iruñerriako ikasleok apirilaren 18an berriz kaleak hartuko ditugu. Guri beziekin jolasten dutenen aurrean gu antolatu egingo gara. Egunero pairatzen dugulako esplizitu zein implizituki kontrol soziala eta irakasle edota zuzendaritzaren jarrera autoritarioa. Sistema ustel batera kondenatzen gaituen arau guztien barneraketaz nazkatuta gaudelako. Herrietako ikasleek etxera bueltatzeko bidai luzeak, eskasak eta ez doakoak sufritu behar dituztelako. Sistema heteropatriarkal kapitalista eta genero rolak betikotzeko ezten gaituztelako, biolentzian ezten gaituztelako. Ikasketa prozesua ez delako doakoa bere osotasunean eta ikasleongan erortzen delako hauei aurre egiteko erantzunkizuna. Gaur egungo hezkuntza sistemak ez gaituelako euskalduntzen eta zonifikazioak euskaraz ikasi eta bizitzeko eskubidea urratzen digulako. Digitalizazio prozesua enpresa pribatuen bitartez ematen ari delako, eta honek gure datu, behar eta eskubideak arriskuan jartzen dituelako. Ikasleok hezkuntza prozesu duina merezi dugu. Gaur egungo sistema birproduzitu beharrean eraldaketarako erraminta izango dena alegia. Ikasleok erdigunean izango gaituena eta gure ahalduntzerako balioko duena. Hezkuntza sistema askaitzailea, publiko, nazional eta burujabea. Partido honetan gu ez gara sistema honen beste pieza bat. Euskal Herriko ikasleak eraldaketarako motorra izango gara. Ikasleok eraikiko dugu Euskal Eskola, herritar eta burujabea. Horregatik, abiatuko ditugu ikamatik borroka lokala Euskal Herriko ikastetxeetan, eta horregatik mobilizatuko gara apirilaren 18an 12etan Nabarreriatik Iruñerriko ikasleak. Asko dugulako jokoan batu borrokara. Ikasle borrokaz lortuko dugu. Apirilaren 18an Iruñerriako ikasleok kalera.
Dinamika honekin pizkat gure helburua bada isladatzea nola ikastetxeetan ikasleok sufritzen ditugun problematikak, nola ez diren bakarrik problematika aislatuak, nola kontrol soziala, euskaraz ikasteko eskubide urrak eta ikastetxeetan protokolo feministen falta eta milaka problematika gehiago ez diren zerbait, ez diren gai isolatuak, baizik eta zerbait estrukturala den, eta pizkat horretaz kexatzeko sortu dugu dinamika hau. Dinamika honekin ere bai bilatzen duguna bada ikastetxe problematika garrantzitsuenak edo gehien ematen direnak ikastetxe horietan lantzea eta pizkat horiei alternatiba bat ematea, ez garelako bakarrik kexan gelditu nahi, baizik eta ere bai alternatibak egin nahi ditugulako eta pizkat aurrera pausoak eman nahi ditugulako zentzu horretan, eta orduan horretan arituko gara eta dei egiten diegu Nafarroako zein Iruñerriko ikasle guztiei beraien ikastetxetan ematen diren lanketetan zein beraien propioak abiaraztera animatzen ditugula. Gero ere bai Iruñerrian guk ikusi dugu manifestazio bat egitaren beharra, horregatik apirilaren 18an eginen dugu manifestazio bat Nabarrerian 12etan hasiko dena, gure ikastetxeetan paroak eskatuz eta eginez, eta pizkat isladatzeko Iruñerrian pairatzen ditugun problematika guztiak eta hauen txapel orokorra baten bitartez hauek landuz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.